Bueno, Arratsaldeon. Oain bai, ez da? Bueno, Arratsaldeon eta eguerdion, no, ez dakit? Izketan da zuzega. Hasi gea, ja, eta hori Mikel, urakin hasi gea. Pastilla nahi dezu? Hartu, venga, lase, ya está, vamos. Voluntario zan gagau. Venga, hirugarrengoan bai, ingo dugu, hasiko gea. Bai, hasiko gea. Arratsaldeon, eta ongi etorri pantalla txiki umore handi solasaldira. Gaur jaialdiko, crossover jaialdiko azkenengo eguna da, eta guk bukaerako brotxia jarriko jau, gindatxua. Telesailan inguruan itzengo deu, telesailan kulturan inguruan, baina bereziki umorean ikuspuntutik. Eta, horretarako bi gonbidatu handi dazkau, bi referente, gure komunidade txiki hontan, Euskal Herrian, Amankai Gaztañaga eta Mikel Pagadi. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Kaixo. Bueno, zuen aurkezpen aiteko dokumentatzen ibili naiz, danok ezagutzen zaituztegu, baina zuek kriston kurrikulum luzia dakazue. Ze sortzaileak zeate eta artistak hitzan esan nahian, zentzu zabalenian, kamara atzian, kamara aurrian, kamara azpian, toki guztitan entzeazte. Eta, galdera batekin hasiko geha, eta da, umorea egiten, ikasi egiten da, jaio egiten da umorea egiten jakiten, edo nondik, zuen kasuan nondik handatorkizue umoriakin dakazuen harreman hori. Nigo indik asimilatzen dago, erreferenta ba naizela esan diazu, eta hori hori terminatxo goionek esan zu, eta nik hartu indet bere referentzi hori. Beitu, nik ez dakite humoria, ni kriston paiasa naiz, gero olako toki batean jartzen azu, eta egia da, hola blokeo estraño bat jartzeit, ostras, Amankai zerbait interesantia esan berdezu, eta ja blokea egiten naiz, eta ez dakit esaten. Baina paiasa naiz jaion-itzanetik, ustet, eta humoria iten ikasi itea. Hortaz gero ere itzeingo deu. Egia, innatu hauki berdezula, igual, gauzai zentzu bat emateko edo kolore bat emateko gaitasun hori, ez? Humoriak berduna edo abstrakzio hori humoriak berduna. Bada doain bat euki berdana. Bueno, nik uste badala era bat igual mundua ikusteko esango nuke. Onere kasuan behintzat. Eta gero bai, humoria egiten ikasitea. Ze humoriak norma oso zea batzuk dazka, estrikto batzuk, eta gero ikusiko du nola itean humoria, ez? Eta hortan nik gero ikasi nun, bai. Inbeste barre algara artian emateula zerbait harina edo serioa ez dela, badago teoria bat edo atzetik badago... Teknika beti dago, klaro. Bai, Amankai esan duen bezala, arrazoi daka. Jaiotzezea igual ikuspuntu horrekin, igual beste batzuk badakatena, ez dakatena, ez da superpodere bat, esan daiteke, baina, hoi ez bademazul geolantzen edo teknikak ikasten, teknika importantia da humoria sortzeakoan, gauza bada esatia, ez el gracioso la cuadrilla, pero horrekin ez inoatzea juten. Ni gaina oso grazioso nahiz izan. Nire ez, eh? Ez, ni oso persona desagradablia nahiz, hemen publiko duen ezautze jate baten Egila da, Pagadi. Persona pizka desagradablia ez, baina naizela hola oso grazioso egila zen. Nik ez dut uste ikuspuntu hori dakala publikoak zu ganekiko, baina, konfesio bezala, titular bezala horrutzik. Baina ikasiten dala, hoxe. Bai, ez itzein deunean elkarrekin, ni ere naiz konsideratzen, para nada, gaina, persona grazioso bat, ez, nik gaina tipa seria naiz kontekstu batzutan, baina egia da gero, bada holako, beti bai izan naiz friki xamarra, hori bai, frikia izan naiz beti. Pixka bat friki edo... Kuadrillako frikia bai. Pixka gustatzea mundu osoari gustatzen zaizkion gauzak, pixka laguntzen dula zure bakartasunerako, eta bakartasun hortatik pixka mundua ikusteko beste erabatea aukera bakadazu, ez da? Bai. Ez gea berezik. Bizirauteko modu bat bezala ikusten dezu humoria. Edo bizitzan zailtasunai aurreiteko modu bezala. Zutzeko zer da humoria, ez dago da bizitza hori da, ez dago da fakturatzeko erabat. Bizi modua. 19 urte nabil kotizatzen humoriari esker, eta nire izan bizitza alaitu dir, egia esan alaitu dir, baina
Kontu korrontia ere, bai, hoi da. Eta ez nekin, ni por el forro esaten dan bezala, egoin dela 20 urte, hontan bukatuko duenik, eta beti daukat intrusismo laboral edo paraka izizta kompleju hori, ez da, baina azkenien behira. Osa, impostorian sindrome hori badakazute. Egunero, nik impostoriana... Nik, behitu, ni humoria egiten ez dakat sindrome hori egia esan. Ez, igual, bada zerbait, pore ni arte dramatiko ikastea Madrida junitzen, eta orduan, bai igual, hori, 18 urte nazkan, neska gazte bat, bueno, kanonan barruan sartze zana, ez dakiz zer, igual, espero zan nereatik aktore bezala, igual, perfil mota bat edo, eta egia... Beste bilbide bat hartzia humorian etzana. Bez, eske, nik ez te separatzen, humoria beti do nere barruan. Osea, egia da, nahi gauzak grabia gertatzea eskiten niane, beti deskojonatzen bukatzet, ez dakit nola iteten, edo gauza bat eta zitzeiten hasi berdetenian, beti humoria da borborka ateatzean zerbait, eta hori hola da. Eta igual bai, ikasi nuna arte dramatikontzan, nere faceta clown hori, oso super bizik zehola estenatokian. Eta hori esplotatzen igual. Bai, osea, gero hori bilbide bat izan da, baina bai, naiz eta zerbait serioa izan, beti hor paseon, gogo bat, tio, niko nahi buelta bat emango nion, eta hasiko nintzen hemen bizarra da bat iten, ez? Ez da, nire kasuan hola izan da, orduan, bai, eta bizitza alaitu dit, bai, noski, azkenian zure bukatzeu izaten pixka bat besteakin erlazionatzeko dakazun modu bat ere, bai. Eta herramienta bat, bai. Bai, noski. Herramienta, bat ipatu. Bueno, eta parre egiten ikasi egiten da, eta algara horiek sortzen ere bai, erreferente batzun bitartez komunikatze gea, edo erreferente batzuk kontrolatzen ikaste dugu parre egiten zerbaiten inguruan, ez da, txisteak ulertu inberdia, eta identifikatu inberga txiste horiekin. Zuek ze referente izan dituzue humorian eta fikzioan? Bueno, humorian. A ber, bai, emango jot. Ni egia esan humore oso elaboratuak esaten dut, ze okurrentzia, baina parra egitea gero eta gehiago kostatzen zait. Ez zen nahi esan oso eskizitua nahi zenik, nire gauzekin ere parra gutxi egiten dut. Baina, jarriko da, pixkata hasiko naiz, gauza simpleekin, adibidez, ez daki persona bat kaletihun estropoz egin, kriston parrak egiten ditut, hoi pixka putako izatea da, badakit, baina, bueno, nik esan nahi dut pixkat adibide modun. Gero, erreferentzia esan, ez da? Bai. Erreferentzia, ni hasi nintzen pixka bat humorian fijatzen, Euskal Telebistak botazun Blackadder, zuge gorri beltza, Rowan Atkinsonek egintzun telesail bat. Eta Mr. Beaneko tipua, ez da? Mr. Bean baina Mr. Bean baino lehen egintzuna 82. urtean, o 3. urtean, pixkat Shakespearen pertsona eta ez da parra egiten, eta ni oso txikitan nintzen da, ez nun erdile ulertzen, baina egia esan parra provokatzen zian itxurak edo ze gauzak egiten zituzten, da hola. Eta pixkat hori da nire esan nuen, bera, humori hau egitea gustatzen zait. Eta gero beste gauza batzuk ikusten ditun da, eta esan nuen, eta zuzenbide ikasten hasi nintzen esan nuen, nik humori ez daketa, hori da, eta esan nuen, ez konbikzioagatik abogatua izan nuen hiloko, eta jendeak atzari gara. Politika gaur egune umore asko da, orduan igual ja hor aizan. Tragediare bai, eta hori da, ez nuen esan, kriston zean dakat nola esaten da, konbikzioa dakat abogatu izateko, eta jendeak hartzeldika, ez ezan, selektibidadean 5,5 atean nun da, beste fakultate bat eta ezin nun junda, esan da, bueno, hola ze. Eta gero, bueno, por estos de la vida esaten dan bezala, parakeizista bat bezala zenitzen, 2004 urtean, eta gaur arte. Hombre, ikusteko izango zen, zu epailean aurrian espitxa botatzen. Protesto, senyoria. Jo, nik nire kasuan, esan berra dakat, kuriosamente, serie hori biloi markau digu, eta hori da estrañoa, ez azkenian, bueno, ni Ekuadorren jaioa naiz, orduan nire lehengo urteak txikitan, hango, egia esan, ez dakatu rekuerdoa hondik, ze humore mota ikusten un txikian itzanean, ze telebistak ez genukan, baina bai bazeon zerbait igual kolore aldetik, jendiak bazakan postasun bat igual hemen Euskal Herrira etorren itzanean, bai, derrepente iruditu zitzaiten, ze serio da nau, bai, benetan, Osa, notatzen da txoke kultural hori. Jode, flipau, osea, ni oso txikian itzan, baina derrepente iruditu zitzaiten dana, grisa, karo, han klaksonak,
Osea, de repente, ulertzezu, eta Bai, honea bai, jatzen, bai. eta ez, dana da, sonidua, dana da, koloria egia da. Eta honea jatzezea, eta esatzezu, Claro, claro. hemen, Claro. izan berda, zentzuduna, ez? Horretik taldiei grises. Grises, pam, eske, jode, esatzezu. Bueno, grises gero zea dia, martiano batzuk dia. Claro, ojo, cuidao. Eta Franco poliziare. Franco poliziare bai, orduan, bueno, hortikane. Orduan, claro, egia da, referentzi, oiek txiktan igual banakala zerbait koloretsu haua barruan, eta gero Euskal Telebistan oso, nik, karo, ni bi urten azkan serio hori zehonean, eneon ez da hemen ere, baina egia da, gero Euskal Telebistak itaun gauza bat dala, ona dala, hainbeste errepikatzeu. Ba, bueno, hori nahiz da, 2082 esan, 1982 esan duzu. Bai, 80. hamarkadako. Nik uste ikusi nula, 14 urtekin, ordutik errepikatzen egunero aizian. Nik bai, ikusi ganu zuk ikusi Eta, bueno, zanunean. hori enbena sartu ziuen. Bai, hori da gauza pila bat. Eta- Nik japonesare guzti kasi nun. Osa, Doraemon, Dotakon, ez dakiz, enbestaliz botatu, Claro, hori dana. Euskal Zaindia Kyoto nirikoko hemen. Bai. Ba, Ba, beitu. barkatu, Ba, erreferente bezala hori izan zen erreferente komun bat. Bai, nik uste importanti ez hori. Gero nahi humoriakin gertau zait, dana oso maskulinoa dela. Hau da, humoria, fikzioa... Bueno, gizartia bezala, no? Fikzioa, maskulinoa... Oso antro, ez dakit nola esan, penezentrikoa esan behar, no? Baina ez dakit penezatia. Falozentrikoa. Hori. Falozentrikoa, orduan, klaro, hor bada rollo bat ez dela, karo, humore mota bat oso maskulinoa, eta nik konturatzen hasi nintzen, kuidau, akei trampa. Osa, ikuspuntua beti gizonezkoan... Karo, esaten nun. prismatik. Bai, grazia eitei, baina base honere barruan zerbait, geru eta gehioa izana, ez identifikatzen, hor gertatzen, oitezan humore horrekin, edo serietan zeon humoriakin, edo pelikula tantzeon humore horrekin. Ez zinan ikusten reflejatuta, igual. Eta arata hozi joan, zan, ostia, nire humoria desberdin konstruitzea. Ere imaginaioa desberdina dalako. Eta orduan, egia erreferente horiek hasi naizela topatzen oain gehiago. Eta orduan, bai egon da identifikazio bat eta egon da, bale, hau da, eske kontua zan, humore hori gizonezkoan eskuziola. Eta orduan nahi, ja gauza batzuk etziela grazik egiten, ez? Eta alde hortatik, oain bai topatu naiz. Eta antzerkian bai topatu naiz, eh? Osea, azkenian, igual, audiovisualian ikuste enun hori, ba egia da, antzerkian emakumeak humori egiten askatasun pikin ba gehiago dakaunez, ba hor bai topatu naiz erreferente batzukin. Eta bada, ba, Fleabag indun persona, Phoebe, nola da? Phoebe... Apuntatuta dakat hemen. Phoebe Waller-Bridge, porque ni oso txarra naiz inglesez eta izenakin, emakume hau topatu nunean bapatian, baita ere antzerkitik zetorren norbait, gero audiovisuala salto, eta horre esan nun, ostia, bai, hau da bidea, osea, egia esan, bai, Karo, eske hor iraultza bat ematen nahi da, gehoz eta emakumezko gehiago daude, humoria egiten dutenak, ja humoria, zeleno, igual emakumezko bat humoria egiten zan cosas de mujeres, edo beste... Bueno, las chicas de oro, cuidado. Las chicas de oro, ojo, igual hori guain, segurazki esango ziguen produktoren batek horrek ez du saltzen, emakume heldu batzuk, baina bai, beraien konversazio asko, gizon batek idatziak ziala antzematezan. Bai, gizonak idatzi jazan, eta hori gaina, lehen komentatu dugu SNL, Saturday Night Live-eko garaiaitan, Belushi eta zizian nian, pues, laro, igarkarna markadan, klausula batien jarrizun aktore honek, etzula emakume batek ezin zilo idatzi esketxik. Esketx programa bada. Eta gaur egun... Hori 80. urtean, 79, hola. Eta gaur egun gehiengoa emakumeak dira programa hortan, da honena gaina. Bai. Eta idazte dutenak, eta... Osa horra aldaketa bat ematen nahi da. Bada, giro bat. Eta leheno, aipatu du Euskal Telebistan, ikusi zenuela lehenengo aldiz Blackadder eta guzti hau, eta komentatu berra da, Euskal Telebistako eta bertako ekoizpena, telesailana eta humorezko telesailana nola ikustezue?
momentuko panorama, eta, bueno, azken urtetako, ez dakit, bilakaera. Bai, ni pentsatzen dut, goin dela 20 urte fikzioa, humorezko fikzioa asko zehola, zari ni hasi nintzanean, bakatu, hemen hablando de mi libro, baina justo esperientziagatik. Zeuden, bai, Asemanita, Goazemank, eta beste hainbat programa humorezko fikzioa egitezana. Dana dazkau, Saio horiek buruan, eta... Eta gaur egun ez da, ezer. Ez da, esan nahi dut, gaur dana egiten dana da, faktuala edo kaleko jendearekin egiten dan umore hori, ez da? Igual, ni orain Erritxik Inferno handi nabil, baina fikziotik oso gutxi daka horrek. Lehen bat zeon inbertsio bat serio, edo direkzio serio bat, bai euskaraz, bai castellanoz egiteko humorezko fikzioa, eta gaur egun ez da. Garestia dela, agotatu gendiala formulak, ez da, garestia eta goin dirua nola zuzentzen dan batea edo bestea, baina nik uste ETBek behar dura buelta bat eman fikzioari serio egiteko, ez puntualki, ez da? Igual egiten dela batzutan, serio bat puntualki, ez dakize beste bat, baina duela igual 2 urte ez da ez egin, ez da? Bueno, azkena guk beti mugan ingenun, pausokak produziuzun, eta bai, gaina Flibagen zea hori zakan, ez? Publikoakin zuzenian hitzeitezun Elena Iruretak, eta bazakan hori, baina, karo, zan gauza bat, osea, islatxo bat, ezer ezan barruan, ez? Eta orduan, baita ere zaila da, netzat humoria ere, karo, azkenean, zuk esatezuna, dana baldin bada humore mota bat, edo estilo bat, eta jendiakin kaleko humoria, eta bar, karo, publikoa ere eduka inberdezu humorian, porque, karo, zer da humoria, ez? Eta batzutan, humoriak ere zensura baldin badaka, edo gauza batzutaz ezin baldin badezu eitzein, edo ezin baldin badezu eitzein sortzaileak nahi duen bezala, karo, hor ja humoria izatea utziteu. Badao korronte bat ezuk humoria egitezunean, badao zerbait bultzatze zaituna, eta gaina humoriak ahalbidetzeizu hitzeitea gauza batzutaz, bueno, gauza oso krabetaz, era, laugarren pareta bat jarrita, badakigu hori azkenean txiste badala, baina bada arma oso potente bat, porque azkenean zuri horrek kolpatze zaitu, eta derrepente etxeazoaz izaten, ostras, ni hemen deskojonatzen egon naiz, baina zertaz egon naiz deskojonatzen, ez? Eta, klaro, humoria dakan parte hori da, derrepente, Brechtek esatezun hau, ez? Ez dut konetatzen ere emozio katarkikoakin, eta gero etxea juten naizenean, derrepente buruai emateiot, eta zer da hau, ez? Karo, gaur egun indezakegu hori hemen, ez dakit, baitare igual, bizi izatiak diktadura bat, gerra zibila, gero politikoki, hemen ondan zea dana, horrek ere igual mugatu gaitu eta... Segunda ze gauzak ezin dela humoria egin, gero beste batzukin bai, baina, bueno, azkenean buelta ematen junda pixkana, ez da? Bai, baina alare badakau zerbait euskaldunak izan berdeu, inteligentiak, serioak, gauza kulturak izan berdu oso markaua. Oso zea, pero como hagas un chiste, te reviento. Karo, hori da, orduan, bueno, igual hortik ere badakau gure frustrazio edo... Guain norbait Twitterren jarriko goi, pagadies kontra... Bueno, nahi, eske bitu, nik airean gehatzean gauza biek Twitterra eta gauza. Bai, kostatzen da, euskaldun izatea pixkako, eta humoritia euskara iburuz, kostatzen da, bai. Asko kostatzea. Kostatzea, bai. Asko kostatzea. Euskal Herrian azala oso mea da kaula edo erra ofenditzen gehala. Ez que danok ezautzea geha, hemen danok ezautzea geha, eta segunda ze humore ezin dezuin, zatik, igual humore anonimo guagan ima, bale, baina azte mazea pixka bat ja tiruak ondo apuntatzen, azte zaizkizu, eta bestiak nintzatik ez da, nahi bai, eta bestiak ez da. Pixkate, eta nola laukatu gehan, kaletiko eta zaizkizu, eta geho txistekua kalian aurkituko zu, eta igual, ez zailo hainbeste gustatu txistia, baina, bueno, egia zen, nahi humoria pixkat intensidade bajokua da, baina alare jendia pixkat ofenditzutia beti, Eta ni ofenditzia bere arrazoia, bere eskubida dauka, baina arrazoia ere ez daka. Nire ustez humoria egiten jakinin berda, zaila da, baina gero baita ere utzin berdizue. Hau da, danok, humoria, nire kasuan beti humoria astean nire buruaz parreitiakin. Osea, hori klarisimo dakat. Eta gaina perfectamente hartetze zait, porque yo me parto del culo de mí todo el rato, osea.
todo lo que me pasa es muy partible de culo. O sea, es que me pasan unas cosas que es como muy alucinante todo. Orduan, karo, beti nere buruaz parre desente itet, desente ez denbora guztian, eta igual hor dago gakua, ez? Baitare, Autoestima ondo eukitzen. ez, edo gaizki. Zure buruaz parriteko. Ez. Autoestima, a ber, eske gu emakumea gaina Adanen saietz batetik jaio gea, katxo bat gea, orduan autoestima ja de base ezin dugu ondo uki. Vale, osea, hori da gauza bat, que ya fluye mal. Orduan, bueno, pues si te puedes reír de eso, claro, esan nahi, humoria baitare nola inda ogain arte. Edo nola, zure buruaz parre iteko ausardia ondila auki berdezu. Autoestima baino gehiago ausardia. Eta gero, bueno, hortik hasita, jutezea zure tentakuluak bideratzen, eta norbait ofendiuko ezu, probablemente, seguraski... Bai, esan nahi nun, igual badaola humor egoin modan da honat, esate duela... Esan genuen, bai. Transgresoria komila artian, ez dakizek, dara, basicamente, akaldo jartzia eta esatzen zua. Osa, iraintzia. Iraintzia eta esatzen zua. Humoria baino gehiago iraina. Ez dela buelta asko ikan ikusten, ez da? Eta, bueno, eta esate, nik esan dut, intensidade bajuko humori egiten deltela, zati, bueno, nahiko txuria dakat, zea, kurrikuluna, eta, bueno, baina gertatzen dela, zuk Facebooken jartzen bazu katu baten argazki bat azpin jarriko izu. ¿Por qué no has puesto un cocker spaniel, gilipollas? Claro, beti dala ofenditzen bat, txistia egon gabe. Bueno, baina Twitterren bereziki gertatzea hori, no? Oso erresa dala ofenditzea jendia, edo... Anonimotasunakin, Davidana, baina jendia bai ofenditzen dela, eta batipat humoriakin. Jo humori ere batzutan kontestu ere importantia dela. Teoria bada honik esatetela, ez dezula mariska bat eskatuko tanatorio batien. Nun egitea, nola egitea, eta importantia dela. Eta igual provokatzen bazu ez, bakaletik, buila esan ez dute humori bezala hartuko, bizik eta beste gauza bat bezala. Hombre, eta gero segun eta ze txiste iten duen nork, ez da berdina, ez dakit emakume bat ekitea txiste bat, ez dakit emakume razionalizatu bat ekitea txiste bat, beltzan inguruan edo Putin ekitea. Will Smithekin pasadan bezala, ez da? Zaplastekuena. Ez que hor gero badago, ze humore mota da noain modan, da hori itzen genuen, ez? Azkenean, badatorrela, niretzat hori oso era amerikanua izan da, estatu batuan erabiltzean umore bat, ez? Badala bestiakin sartu. Ze gero humore britanikoa... Bada, baina asko ze finago... Desberdina, oso teatrala da humore britanikoa. Asko dakalako hortik eta serietan iteanian ere oso ondo enkajauta jutealako. Zuk esan duzu bezala mankai, jarria modan, nik uste estatu batutik etorrita, dala humore, Adar, diestro y sinistro, eta gero hartu dute bronkanok eta familionek, eta goin gaztetan kriston exito izan du, eta da ja Twitter hartu eta jartzia la felación, la del síndrome de Down, no que se yo sin gauzak esatu zuzia. Humori izangoa, baina, hostias, Osa, provokaziotik gehiago dakala humoratik baino. Ez dakit, nahi txistea beste gauza bat ulertzen dut, bai konstrukziotik edo bai konstrukziotik. Eta mankai harpegi raro bat. Ez que oso maskulinoa aite zait, era hori. Ez dut bate... Osa, jazarpena dakala gehiago helburua... Total. Osa, bulina itia edo... Bai, da... Bai, bitu, ni nola txikitan bulina jasoaten nun, pues, eske, identifikazio, osea, berdina da. Bai, o gafotas edo... Bai, hori da, tal, pues es lo fácil, ez, esatezu. Chico, dale un par de vueltas, pero igual es que neuronak ez du ematen. Bai, reírse la calva que está ahí, no sé qué dices. Claro. A mí no me hace, no sé. Claro, es que ze erresa, ez? Emakume beltz batekin sartzezea kalba dana gainea, ez? Osea, eta azkenean humore erresa da, eta ez da humor, ez que netzat ez da humoria. Orduan, igual naizelako baina netzat humoria askoz gauza inteligentio bat da. Ta modan jarrien naiztazuk esan, Leno, itezula humori zuri bat, edo, karo, ez que humoria ere kontekstualizatzen, eta humoria ere ondo bideratzen, ondo bideratzeko inteligentzia asko, berda? Eta ez hori bakarrik, osea, azkenian, hemen hasiko bagina jendiakin sartzen, bueno, es que... Bost txiste dazkau, Eta broma da koletillakin edo, esan ez, ez que broma da, jaja. Baina, ez que nahi adibidez horrek ez dit ematen. Baina, jendiakin sartzea badakazu modu agradable bat iene bai, ez dakitzek, nahi duzu gak bat egin, publikoakin esatezu bai, baina ez direktamente junda zaplasteko bat eman. Nik uste maila igualian zaudenian, no? Bai, ez dakizue, ze pentsatzen zuen, baina, oza, iruditzen zaizue,
zilegitasun handio dakala boterian daun pertsona edo privilegioak ditun pertsona edo kolektibo batekin sartzia, kolektibo ahul edo minoritario batekin sartzia baino. A ber, eske humoria beti gora itea. Osea, ez da inoiz goitik bera iten. Hori da, leheno teknika, pues teknika hori da. Humoria betik gora emerdezu, osea, behian daudenak goikoatik parreitia badaka, goian daudenak bekoatik inoiz ez. Osea, hori temazu, jada, nahi dezula, persona hori matxakau, ez? Eta gero, oso zaila dala, humoria ondo itia. Serietan, azkenan nik ikusiet, Catherine Tateen Entre reja y reja, Netflixen oain dao. Catherine Tate da humorista britanika bat, emakume bat, beak gaina triunfauzun oin dala gutxi, serie bat itezulako personaje pila bat itezituna. Eta adibidez, serie honetan, badao kartzela bat emakumeana, ez? Eta ateatzeia, emakume desberdin pila bat, eta Catherine Tate honek iteitu, como 5 personaje edo 6, eta dia super bizarruak. Eta humoria da super bizarrua. Eta esatezu, ostia, ez? Eta ateatzeian gaina perfilak emakumeanak, dia, hemen adibidez, Espainian esate ja, eta ja gero Euskal Herrian ikusteto handik eta zailaua, baina nazionalki ezingo zan olako serie batin. Zergatik? Azteko aktorian perfilatik, emakume aktorian perfilatik. Ze perfil mota dira? Osa, estereotipotatik oso... Estereotipotatik hiper kanpo dauden perfila dira. Hiper. Hemen gaina seria danak humorekoak ere, esate genuna, ez? Bai, oso zeak di, ezta? Generu oso ondo markatuta daula, eta ez diela baremo batutatik ateratzen. Hemen generuak inbizkat desberdintzen nien, generu esan nahi dut, komedia, drama, ezta? Esate zeio, komediari limitea jarri, dramai jarri limitiak. Ez gara gehatzen dramaken limitiakin, ya está bien, con el puto drama. Eta generuak hain ondo bereizten didanien hemen ondogi pasatzen da, komentatzen genuna, drama oso drama dela, eta ez daula ironiantzako toki bat. Eta azkenean bukatzen dute dramak telenovela bat izaten. Eta oso komedia, hemen gertatzen da, komedia oso argire bai daola, ezta? Ez dakala, derrepente, beste biar eskape bat, edo... Ez daka, hemengo komediak badia oso... Komedia oso laua dala, nahi zu esan, oso ez dakala... Bai, matiz gutxikua edo, ez dakit. Bai, egia da, komedia harinak, ez? Derrepente ikusten aizea da, ai, que amable, bien, bueno, zerbait kontaukoit, bale, baina, ostia, komediake batzutan, jartzezunean ez serie bat, ez zein ez ikusten. Osa, pixkat kontzientzia astintzei zuenak, edo pentsarazi edo, narkotara eramate zaituenak. Edo inkomodidade hori, baina inkomodidade hori, Mr. Bean. Mr. Bean hiper inkomodua zan. Osea, gauza batzuk ite zituen edo, hala da. Osea, oso inkomodua zan, tipua. Eta kriston ondo neurtuta zeon. Horregatik, karo, persona hori da, uste, inteligentzi bat dakala, ez dakiz zerrena, normal, porque iteko horrelako personaje bat, hain ondo eraikia, joe, Potaitzin gabe gaina. Bai, edo larri dibiak, bai, beti bilatzen duela inkomodidadia toki guztietan, azten danetik, eta hor ja kontekstu badago, zuia bakizu zeikusi behar dizun pixka bat, jakinan gainean zaude, eta nik uste hobeto funtzionatzen duela, beste lehen komentatu den humore salvaje horre baina, ezta? Beste transgresio... Bai, eske beste hori gaur egun youtuberrak erabiltzen eta erresagoare bada pixkat fast food, ezta? Baina fast... Jende insultatzia, eta humoria deitzia horrire bai, modan jarri da segunda sektoretan da ni gogorra egiten zaitu desagradablia batzutan. Da, oso, bai. Bai, ez dakit, hemen, zuk esan dezu bezala, hemen itean komedia ere, osea, hemen supermarkauta da. Komedia idatzi berrezunean, komedia izan berdu, eta horre gaina, zuk esan dezu bezala, zensura mota badaka, osea, komedia da bai, baina derrepente komedia iteko ere perfil super heteronorman barruan sartzean hori segitu berdezu a full. Baina hori ikusentzun eskotan, edo
zean bai, ikusten duzu ezberdintasuna ikusentzunezkotan eta igual. antzerkian A ber, adibidez. gero gauza bada, emakumeai humoria egiten uste zaigu batzutan. Hoi esan behar nizun. Eta mota konkretu bateko humoria. Gertatzen zait, esperientzi bezala Herritxek Inferno hundin, beti dauzkau difikultade gehiago emakumeak lortzeko. Eta ez duelako atea nahi, baizik eta nola pixka programa komedia aldeti dijuan, gizonezkoak, 70 urtekoak, 80 urtekoak, igualtzaile ez da, askotan igualtzaile, txorroan egiatako nahi, eruan egin gote ez da, emakume batek lau aldizke jo pentsatuko du, zatik, sozialki herrin, esan da zu, Antxoni atera da zaldian gainean, esan gote herriak, baina bek gizon nangatik ez du ez esaten, eta hori alde noti dator. Hombre, datorrela. Bai, eske hortxe adibidia. Eta animatzen dianean esatezu, ostia, ole. Antxoni, atera da zaldian gainean. Baina, kosta egin dela asko zegeio bilatzea. Horari batzuetan esaten, herrietan emakume gutxi galaude, bai eta ez, baina ez du atea nahi. Askotan ez du, juten dira aktibei por pasiba, eta esaten zu, ez nahi korte handia, atako nintzake, baina gioze esango tegue. Gizon bate sekula ez du esaten nahi. Osago, gure irudian gaineko... Hoi da, bai. Eta hoi da lehen pixkat, prejuizioik eta hor daudelako. Eta erreferenteike ez dezulako uki. Osea, ez dezu euki emakume bat, zaldi baten gainean, eruan aiten, ez? Eta orduan, erreferente hori ez dezunez euki, zuk ere ez dakizu hori ina aldezula, ez? Guri gertatzen zitzaigun genukan antzeslan bat, Matriuska, gaina hemen egon ginen, tabakaleran da, Matriuska zan gukite dugu antzerki bat oso bizarrua. Karo, pantailara ere aurkeztu ditugu proiektu pila bat, baina inoiz ez digu utzi horiten. Nik uste gizon batek aurkeztu izan balitu, seguraski ja egongo ziala parrian, baina, karo, genukan antzeslan bat, eta beti izango, badatoz, Iraia eta Mankai, ze ondo gaina kriston komedia dake, bueno, parre pila bat ingo dugu. Bale, eta normalian, karo, teknikoak eta beti gizonak dia, bale, dana superrondo, jiji, jaja, ze ondo, aur parre ingo dugu, eta gure personaiak zian bi zientzilari. Orduan ateatze ginen gizonez jantzita, eta ateatze ginen gure perilla, eta gaina nahiko personaje pizarroak zian. Gaina hori ez da oso ikua. Kuidao. Emakumezkoak gizonezkotaz mosorratzia eta parodiatzia, ze emakumezkoak oso parodiatuak izan geha humorian. Gizonezkoak emakumez askotan jantzi dia guri ridikulizaten, gutaz parreita, baina alderantziz ez dia ikusten. Eta orduan, ateatze ginen hola, eta ia zan gomo... Oiga. Baina zer datoz, gure atiparreita? Baina zer da hau? Karo, igual, ateako bagina, con perdón, porque hemen beti India atxuan, zatarra munduan baldin bado, atxuan inguruko humoria. Eta pantailan erabili da, a fuego, vamos, venga, guazen. Eta inoiz ez dut ikusi, de repente, gag bat futbolista batzukin, porque a mí se me ocurren 55.000. Ulertzen? 55.000, baina ez dut ikusten hori. Orduan, karo, referente hori ez baldin badakazu, ez? Ostia, nik honeatik ere parre egin dezaket, edo ni ere atean aiteke, zaldi baten gainean da, zeba ez, ganberruan aiten, ez? Zeba ez. Osea, karo, orduan, ez dakazu euskarririk. Oso zaila da. Oso zaila da. Orduan horre ere, badao, ez? Nik esateten bezala, beti gaude, gea, anekdota. Emakumia humoria egiten, beti da, euki berdalako guaina bat, edo bi. La kuota. Bai, kuota betetzeko. Eta la anekdota de la semana. Eso es. Claro. El vídeo gracioso que lo saca. La chica que lo haga. La chica, bai, hori da, la anekdota. Bai. Eta, pero cuidao, dentro de... Cuidao, Eta hor bai daudela normak, hor bai daula... Kiston, zea. Bai. Hola da. Osa, humoriak badazka limitiak, badazka mugak, baina euki berko lituzke, mugaiek bentsat ez da? Hombre, gure kasuan humoriak limite pila dazka. A ber, humoria limiteik berez ez daka. Utziko bagina hemen gure burua... Ezin da mapa bat markatu, humorian limitean non daude, hemen hor ez dakize. Debatia oso gastatuta dago, baina egila da gizartian askotan ateatzen den gaia dela. Badakat ez da, autozensura zuk idazten zeko desunean normal izan behar. Oin beste bat izatea da, ikonoklasta bat zehala, eta ez dakize, Ignatius bat ez dakize, eta azten zehala desbariatzen, eta hor ja izango dituzu limitetik prezipizioak eta tokatzen dianak. Baina limiteak, ez dakit, ez nituzke jarriko, nahi txiste bat ez bazai gustatzen, ez dio tipoi denunziateko.
blokeatu ingot eta listo. Claro. Oida, juizioa sartzea txiste batengatik fuerte iruditzen zaire, hostia, txiste badala. Txiste batek mina egin dezake, baina ez da pistola bat. Bai. Ezta? Baina, bueno, hoxe, soluzio izaten dela, ez zaitenean gauza bat gustatzen ez dakize, utzi jarraitzeari eta punto eta sakabo. Nik uste hain momentuan limite gehiegi dazkaula, osea, kanpotik jartze eskiguenak, esternuak. Badaudela limitea kanpotik pixka bat, ez? Autodensura banimakazu gaina eta pixkatola zea bide normal batetik, esan duten bezala, intensidade mediako bide batetik basuaz, baina, bueno, eke pixkat eskibatu eta segunda ze estilo itzen dezun, ez da barazoik, baina segunda ze estilo nahi dezun egin, izango txuzu. Karo, baina gu aurrekoan esaten, jo, idatzeko genuke zerbait. Oida, ulertzen, ez? Guri, neuk esan nion, pagadi, etziguen utziko horiten. Ja, bai, ojo, Bultak eman dizkiot, Eman dizkiozu bueltak, bale, itzingo dugu, baina egia da... Alde zuen, spoiler txiki bat... Zehose politia sortu daiteke mendik, ojo. Karo, ez, eta azkenean, guri aizaigu gertatzen, guain proiektu baten gaude, ETB-en aurrea doa, proiektu hori, jungo zeate jakiten zer da. Eta, karo, kontua da guk ere hor fikzioa badaola, humoria badaola, humore surrealista badaola, ze azkenean emakumeak humore surrealista edo horrekin asko hobeto konektatze dugu, eta hori hola da. Hau da, ja, askotan hitzein deten gauza bat, nire lagun feminakin, eta hor beti dago, como, ai, baina kontuz, baina txiste hau, baina hemen fikzio, baina hemen gak hau nola ingo ezue, zer, eta beti zaude, horretik esate izut. Karo, igual zure eskutik jongo banitz, pagadi. Ahí está la trampa. Tenía mi ventaja de heteropatriarcado. Ay, tienes una ventaja de la hostia. Tienes una ventaja de la hostia. Ya, y con esta cara ni te cuento. Por eso. Bai, arrazoi, Bai. Baina, de mi se supone que egon berdet beti korrekta ere bai, kontuz, ojo, cuidao. Gai kontuz, Igual si me pongo una perillita... Una perilla, unas gafas, pues ya está. Bai, pero a mí me encanta hacer humor así, bakizu. Baina, karo, hori ja pixka rarua da. Baina, rarua, bai, zatek... Bai, ze necesidade, hola, ateatzeko... Ez batzutan go... Ze necesidade, ez que guri etuzti zaiguna. Ikuste zenun, ez? Ordura arte guk antzerkian, ez? Todo va bien, dana, ai, que bien, ai, ze ondo. Bera, ateatzen ginean con la jarpegia, zen joanko... Esto ya, ez, osea... De zero zuaitea. Zein goue, no? Osea, te ya cambia. Oain, si tú estás estupenda. Eta humoria itezu desde ese estupendismo, ez? Qué bien todo. Bai, básicamente lo mío, hacer humor desde el estupendismo. Hor bai. Hor dana dakazu libre. Dana dakazu libre, bai. Baina ondo da, esa tuerka hori vuelta ematia. Bai. Osa, humorian bai emakume estupendak izaten jarraitu behar dugu ordu. Hombre! Duda ingozu. Duda ingozu. Hombre, bai. Eta askatasuna uste izuenean gozada bada. Uste izuenean zanet, guk sortu dugu gure kolektiboa askatasun hori aukitzeko. Uste izuenean zuk zure burua emati osunean. Osa, zure espazio propioa sortu berdezu askatasun hori bilatzeko. Total, audiovisualean oso zaila da. Bai, ez da arrexaz. Oso zaila da, eta hemen, bueno, hori nazionalki ere bai, kontatu dauna hemen dauden komediak nahi oso deskafeinauak ite zaizkit. Bai. Hala da, esan berra dakat, osea... Gauza, harrigarrik beti kanpoti datoz, ez dakit, kanpoen bai jende gehiago daialako, baina hemen gutxiko gehialako ere bai, baina hemen beti apostatzen da beti bide oso... Osa, gauza apurtzaileak eta berritzaileak ez dituzuela ikusten. Apurtzailea. Ai, odio, lakatu pastillan. Pastilla, Mikel, hartu duzu. Hartu. Hartu mesedez, bai. Ez que gero bestela... Bestea, zime gala baina. Bai. Ez, hori, azkenean, bai, oso deskafeina baitezan, nahi. Jo, sex education bat, ez? Bale. Gaztean inguruko serie bat, ez? Hemen ikustet gehiago hori, zer dago? Elite. Ez? Sex educationek gauza pila bat kontatzen ditu. Bai, sexu eskuntzan inguruan, komedia eta oso divulgatiboa dare, bai. Elite dijo amorua. Karo, eski hortagoaz, gero, esate dunean dana dagoela oso kubikulo, oso markatutan sartuta, ez? Sex education baten dakazu komedia bat, baina baita ere dakazu sexuan inguruko heziketa bat, dazkazu personaje super
ederrak sortuta askatasun batetik, Bai, ikusi konplexuak itealako, eta anitzak. anitzak. Hala ere, segitzeu izaten emakume protagonista, neska protagonista da, edertasun badaka zoragarria, eta hor ere, aber noiz astegian ikusten, de repente, beste motatako emakume bat, ez, protagonismo hortan, baina, olako serie bat hemen, noiz ikusi dugu? Ez da hau. Ez? Hori da, elite, baina ja, elite ja ez daka ni de komedia nada, es un drama. Es un, esto, osea... Bai, pixkat, ez dakit, destapeko gauza bat. Bai, hori da, bai, hori da. Beti destapatuta daude. Eta, bai, bai. Zera, Antonio Ozores falta da bakarrik, Ai, txatinas! Txatinas zein zen? Ai, Arturo Fernández. Ai, egia. Ai, la sueca! Bai, pixkat ekartzen liburua, dara pixkat, aragi zea bat ez da, eskaparate bat. Ez du asko aportatzen, ez da, akaldo jartzeatik, eta baki zaila dela idaztia, baina beste, zuk esan dezu, sex educationek, matiz asko dazkala, beste oso plano iruditzen zait. Bai, matiz Ez pila. azkenian gorputzak edo sexua erakusten due bilak, baina kontestua eta esanahia eta helburua desberdina da, ez da. Claro, eta helburua, sobre todo. Lehen, barkatu, surrealista esan dezula, ez dakit, Brinkola series gogoratzen zeaten, hori izan da ikusteko, idatzi duen gauzarrik arrarona, gozta dizaigula, eta hemen ez zuen oso, jendeak ez zuen asko oso ondo hartu. Nik ez dakit ETB nola erosi zuen proiektu hori, azteko. Niretzat da, hemen indan gauzek interesantiena. Eta ez zu hemen zaudelako, Osea, zirkulo pribatutan ere itzen izan dut hau. Zuzendu zuten Asier Altuna eta Telmo Esnaldek, eta niko idatzen dituen 3 kapitulo, Nagore Aranburuk beste 3, eta Egoitz Lasak beste 3. Eta horrek handikap bat izan zuen, zergatik aktoriak izan zian goazenmanketik zetozten jende guztia. Eta goazenman zan, esketxa zian, erabateko esan, eta gua etzan goazenman bezala, zan asko ze surrealista gua. Bai. Eta karo, jendeak ikusi izun da, neamak eta hasi zen ikusten zea telebistan, que mierda habéis escrito, eta niko, ja, pero bueno, ama, eman jozu zea oportunidade bat, jo. Eta hemen jendeak itzi zaino nahin bestak, jo, a posteriori jendeak gustatu zaio gehiago, ez dakit. Osa, igual, uazen manken erentzia bezala ikusi zuen jendiak. Ez zion honik egin erentzia izatea. Igual handik 3 urte eta elenko desberdinekin igual hobeto funtzionatuko zuen segidan egitea, baina jendeak espero zulako... Niretzat, aparte, osea, serie hori, inda niretzat benetan, eta ez esaten, benetan esatet, da Euskal Herrian indan serietan, indan zer gauzaik autoktonuena eta... Bai, pixka pasaka nola. Bai, eta gaina, bai, zerbait emate ziguna beste umore batea, igual, ze Euskal Herrian... Sapurtzailea zala esan dezakegu. Euskal Herrian kriston umore beltz eder bat dakau. Bai. Kristona. Eta nun dago? Nun ikustea? Antzerkian. Benetan, umoria zitzeite deunean, antzerkira jute denean zehan ez dakau, hori, esatetena, ez? Guk askotan pentsatu dugu, hau idatziko dugu, aurkeztuko dugu audiovisualea, ez digu eguzten iten. Bale, baina orduan antzerkian ingo dugu. Askotan atertzak dugu esaldi hori, eman gairi nahi, hori ez digu utziko egiten. Total? Karo, zuk presentatzen duzu ETB proiektu bat, esaten zuen, no, esto no se puede hacer. Claro. No, porque esto lo va a ver desde mi hijo de 9 años hasta la señora de 80, claro, ahí está. Bai, igual tarjeta pixkat, zehatu inberda, zehaztu inberda, ez da. ETB tarjeta daka, osea, a todas las edades. Oso zabala. Legoko kajak bezala, de 0 a 99. Oso zabala. Berdina, eta esatezu, ondo daola, txiki gehalako, dan zenbat eta gehiago abarkatu, baina, joder, tío, también hace un poquito de segmentación, la hostia, no sé. Karo, baina ez dut uste ez da utziko zigueniken nazionalki egiten nolako zerbait, Bai, Espainienet kasu berdina gertatzen. Karo, berdina da, orduan da pixka bat kulturalki gertatzen zaigun zerbait, osea, bai, no se, nik inen berko du zerbait. Inen berko du zerbait. Orduan, ze erronka edo jomuga edo helburu euki berko lituzke fikzioak telesailetan, humorezko fikzioak telesailetan? Osa, zen norabide hartu berko luke etorkizunea beira?
zuen, ez dakit, hola... Piskat, korseoitatik atera, ez da, igual sitcoman formatuan, hau dena, zehar latada, hoi dana, dokumentari Office, eta hoi dana, piskat buskatu zuen, Fleabagek buskatu zuen, eta piskat hortik atera, ez da. Ondo da, hola, izatea, egotia, sitcom tradizionalak, ez da, Seinfeld holakoak eta Friends, eta bitakoak ondo de, baina hortik gehi hori atera, ez da, piskat. Hombre, eske mundua da hortik kanpo. Horretik, bai, ematen du hori dala humoreko bide bakarra, eta ez dala. Eta Espainien da baita Euskal Herrian bideoi jarraitua askotan. Eta berriz esango, Euskal Herrian kriston umore ona itea. Oso ona, nik ikusi dituten gauzaik inteligentienak, hori, antzerkian, ze hor dakau askatasuna sortzaileak, antzerkian, baina hori nik askotan esate trasladauko bagenu, de repente audiovisualea, eske bomba balitzateke, eske ongo litzateke hor zerbait, oso apurtzailea eta benetan, igual, bai, bada holako... Arriskatu behar da nik uste, eta hoi kostatzen da gehien arriskatzia, kanal publiko bati kostatzen jo, arriskatzia ez paue dena lotuta, oso ondo lotuta, eta bere ikuspuntutik ondo ikusten, kosteik ezaile hoi asimilatzia. Eta gero bada hola zerbait, barkau dala, nei gustatzeak gauza bat asko, eta beste gauza bat ezerrez, da horrik ez du esan nahi, gauza hori ona dala bat, eta bestia txarra. Claro, esko hori esan behar nizuen, publikoa prest dao ikusentzunezko apurtzaile horiek ikusteko eta harrera ona iteko, ze, komentatu desun bezala brinkola kasiera batian, etzun euki harrera ona. Orduan, itean humoria da publikoak berduna edo nahi duna, edo zerbait gehiago... Publikoai etzaio eman berduna eta nahi duna. Publikoai eman bertzaio kaina, eta publikoa izan behar du publiko aktiboa, eta publikoak ikasi behar du publiko aktiboa izaten. Eta gero joa izaigu gertatzen, guk, gure etxean ikuste ditugu gauzak, konsumitze dugu gure etxean dana, ez geha juten ez da zinea ere, ez dakau hartuen bat inorrekin, ez dugu hitz egiten gure artean ezertaz, eta orduan gero eta komodu hauak. Eta nina honere etxean, que me lo den todo... Claro, que me cuenten el argumento... Telesalbaiten errepikapena ikusten dialogoa buruz dakitena, beste konfor zonalde hortan. Impresionante. Eta hori da kaka bat. Osa, konfor zonaldetik anatzea berdeu. Hazi titularra eman ezun, hori da kaka bat. Bila diario basko direge, hori da kaka bat. Hori da kaka bat, amankai gaztainaga. Ez que hala da, kaka bat da. Osea, publikoak izan behar du aktibua, eta publikoak batzutan senti behar du inkomodo, eta beste batzutan komodo, eta beste batzutan behar du parre, eta beste batzutan nehar, eta dana batea itia dao, gauza eder baten. Nik publiko bezala, jun behar badet zerbait ikustea, ez ditena sortu garaziko ezerre, eta utziko nauna nahon tokian, sartzen naizen momentuan, da hartetzen naizen momentuan, zertako koño juten naiz hori ikustea. Ezertako? Zertako nahi etori ikustea jun? Zer nahi dut, momentu batean, hortxe, bale, hori da gauza bat, baina ezin deu sorkuntza dana mugatu hortara. Porque orduan, zertan nahi geha? Ez? Osea, bestela inoiz ez zian egongo sortu dian gauza ederrak, posiblea litzateke, Fleabag antzeslan bada. Zio zerreatik da. Karo, petau intzun. Antzerkitik dator. Claro, peta intzun, eta gero audiovisualea eman zuen, deke bestela. Hori imposiblea da, horrelako gauza bat, hain bortitza, ez da. De hecho, lehenengo kapituloan nahi gizonezko asko esan die, nik enun segi ikusten, porque kriston gaizki sentiu nitzan hori ikusten. Bale, guai, nahi hori interesa bitezait, zeatik sentiu naiz gaizki, osea, nik gauzat gaizki sentitzen naizenean ikusten baita ere, ikusten jarraitzet eta esatet, Bridgerton, komedia maravillosa, bestekit ikusi zuen Netflix. La cosa más absurda, extraña, surrealista, fea que he visto en mi vida, me he escojonao. Te voy a apuntar que se me va a olvidar. Apunta. Surrealismo, nik ikusiet como una comedia. Si me lo he pasado, me he descojonado, o sea, eta no soy de risa fácil. Claro, si eso lo ves con ojos de cómo es, igual te cortas las venas momentuan. Esanet, zu ere publiko bezala, saiatu ukitzen zeak kritiko hori, ez? Bai, hori da, ez gehatzen lehenengo gauzakin, honekin, hau esan diate graziosua dala. Ikustet, eta igual nahi ez dik grazia egiten, orduan ja mierda bada. Ez, que zuri grazia egite izuna, igual nahi ez, igual, osea,
pluralidade hori ez baldin badao, ezin deu, Karo, beti jun behar deu sortzaileak, zerre funtzionauko? Zerre funtzionauko? Ah, Dios mío! Joder, tío, es que, vamos, enaiz jainkua, osea... Claro, asmatzen genian guztuak ebaizuk ez zehoz sortu, eta gero hortik aurre abar jendeak ez nola hartzen duen, ezta? Claro. Hombre, eta askotan gustuago ikuste ditugu ezagunak ite zaizkigun gauzak, edo komoduak ite zaizkigunak, edo gure askotan igual kontsumitzen dezu, jartzen dezu telesail bat, edo ikusten dezu pelikula bat, deskonektatzeko zure egunerokotasunetik, eta igual ez dezu bilatzen, zuk esatezun hori, zure kontzientzia astintzia edo zerbait eraldatzailea. Me parece guai, baina nahi ez moztu egalak. Claro, danetak autoki jagutxik. Osa, danetarik egon behar dula, ez bakarrikan komodidade hortan erortzen dian eduki horiek. Hori da, jarri, nahi ez moztu egalak, sortzaile bezala, utzi. Claro. Ez, bueno, nahi bazu ikusi seri bat, nuntanak kistononak dauden da, perfecto, baina ni gero ikusten baldin badet, Catherine Taten entre erreja, ikuste tipa batzuk hor, ostia, estereotipo danak puskatzen, eta bar, pues horrek bihotza betetzeit, orduan, zeatik ez, hori. Eta ustet, alde hortatik, hortara jun berdeula, ez? Bai, pixkat hori dala, bide bat badaukau, eta bestia izatia. Hori da. Beti bide honetatik jutia esatezu, azkenian ez dezu ezabantzatzen da gauza berrita jendia espertu jenda, baina beste arriegatzen zuen edo gauza surrealismo edo gauza hortik norma hortatik ateratzen diren gauzoik egiten bazuaz, hor da esperimentatzea eta batek igual ez du arrakaiz izango, bestetan bezala, eta bigarrenak bai, eta hirugarrenak gehiago. Claro, eski hori da. Hor dikua pixka bat publikoa edukatzen ez daki, baina guztuak. Baina behintzat oferta edo eskaintza anitza ematia ez bakarrikan betikoa. Zuek uste zuen iritsiko gala hori, honea, edo iristen nahi dela? Bideak irikitzea da, adibidez, Brinkolak bide batzuk iriki zitun. Herri txikik beste batzuk nire ustez iriki ditu. Karo, azkenian da, bideoiak irikitzeia momentuan, gero ez aiatzia eta istia berriz. Zalikatu inberdia. Bai, zalikatu inber dela eta jarraitu pixka bat, gero atzea pausuak dira bestela. Bestela hori da, ez da, eta gero berriz ere, Euskal Herrian kristo humore ona egitea, fina, berritzailea, baina audiovisualian ez da kakabidaik. Osa, rutxune bat ikuste zuen. Bai. Badaula, ez dakit, guen momentu honetan Euskal Telebistak gehien egiten dituen programak dira faktualak dira kaleko jendia parte hartzen dituenak. Bai humorekoa, bai sukaldekoak, bai edozein eratakoak. Ez daula fikzioarako, lehen esan duen bezala, apustu serio bat. Osa, programak esango genuke merkiak edo ekoizten erresak edo... Jendiekin egiten dituzunak, jendia itzat jordaintzen. Eta zu kobratzen duzu gutxio, eta ekipua murritzago izaten da, eta da, asko zen merkegua fikzio bat egitea baino. Orduan bada kalitate kontua eta aurrekontu kontua ere bai. Gio, konkiz anuntziatzeko, kriston kartela jartze dugu hortxe alderdi ederren, display horre bale jondiruakin herri txikiko 2 temporada dazkazu, baina, bueno... Bueno, eta Fleabag bezalako serie bat, Bai. Hola xezate izut. Bai. Karo, azkenian zerrai emate jau garrantzia edo... Talentasuna. Talentasuna. Eta gero baitare horren barruan, esan deula hasieran, teknika badao iteko komedia, bai, noski badao, eta bat da ritmoa eta denborak. Denbora importantia da, bai. Denbora superimportantia da. Eta hemen askotan, ja emateizue de base kontenido bat bete berdezu 60 minutukoa. Beti, hemen formatu duzuk, eparkatu, komedia formatu basaltzea honi mazua ZTB, ez dizue, formatu normalian komediakoa da 20 minutu. 30 asko jota, 20 minutu da perfektua. Zuko eta 20 minutu, no, esto me 60. 60, pero... Es imposible, ya has matado la comedia. Ya has matado, gero, enbiazu, Mediasetek bezala, dramedia izena du formatu bat asmatu, eta gero atatzea izkizu, Médico de Familia, Los Serrano, eta horako engendriluak. Ez dakatezaren kontra, baina 70 minutuko komedia bat, beira, izu. Azkenian, familia bat, atxona, zea zumosol gozaltzen, ez dakitze, chistecito, luego la hembra se enamora del hermano, la escobilla de bate, bueno... Ezin da, hor ez da, ritmoa kriston importantia da, eta ja, de base ja, hiltzen aizea hori. Orduan, humorian etxaiak alde batetik esan dugu zentsura hori, edo humore zuri hori eskatzen zaizuena ikusentzun eskotatik, eta erritmo esango litzake beste etxaia.
ritmoa eta Denbora iraupena, bai. eta personajean konstrukzioak ere bai. Hori importantia ere bai, Oso. Personaiak uste maizue askatasuna personai horiek konstruitzeko estereotatik Osa, heteronorma, lehen esan komentatu dezun... Bai, politikamente korrektua dana, baita ere persona bezala. Hori oso absurdua dela, baina nik pila bat gozaudet irutxulo iten. Osea, benetan, irutxulo da umiantzako indan ETB iruko zebat, netzat kristona da ite genuna, osea, lehengo ite genuna zarako aste osoko edukia egun baten. Kaina. Hori jendeak ez daki zer dan, baina kristona. Gero hor zeolako, itia geneuzkalako 15 minututako fikzio motxak, da horrek emate zizun askartasuna, eta gero bazeolako frikismo absoluto bat personajeak sortzeko orduan eta interpretatzeko orduan. Eta hori izan zen, nik audiovisualean inoiz ez eta inondo pasa, zentzu hortan beste batzun gauzakiten, ez? Esaten, ostras, utzi die sortzen frikada bat. Karo, gero kuriosua zen, ETB-a juteginan da gugen den, nik nire peluka berdiakin. Bai, nire, baskaltzea jongo, peluka berdiakin, digo. Peluka berdiakin, jangelan, con la bata del doktor, esate genuna ez zikintzeko orduan. Karo, zan gauza bat, konturatze zinan, guzti horren barruan, etzen nula pegatzen ezer. Osea, sinala, la cosa más... Marziana bat, bere zentzu... Marziana da bat, gaina jendeak ulertze etzuna. Ez? Hoi nuen esatezu, han, ETB-ko zean? ETB-ko eta. Han beti izan du pixan, marziano, zehoi, ez da, kompleju hori. Bati batek, regazio batian ginen igual, nahi ez dakik guazemanken, edo bai esamanitan Guido Hilari egon nahi zenien da, de repente bate parra itxeu ideia baten gati, eta jendia parra itxeu, eta ondokuak, hola behira, a ver, qué hostias pasa. Qué movida. Euskadi irratikoak, eta bueno, favor, Euskadi irratiko. Bai, alto izatela, ez dakit, erresponsua, errezaten dauden, no sé, izate izuta, bueno, vale, sigue. Claro, es que idea, Ukrainiako gerra kubritzen da, zu deskojonatzen onduan. Oseako gurretxunatea dan, kalabaza, 20 kiloko kalabazan batin informi egiten da, idia, que no me concentra, joder, hostia, Claro. Bai, ala ze izaten da. Baina bai, badaka mankaiek arrazoia esan ez, han martzien nua pixka esan ditzegeala. Zuete bai, ez da, gaztean? Bastante. Bastante. Zuk uste zu umiantzako eduki jakitakoan edo iteagatik eukiezula askatasun hori? Ez. Umiantzako itean gauzak dia gauza zailenak igualiteko, antzerkian bai. Osea, publiko super exigentia da. Eta sincerua ere bai. Eta sincerua. Osea, parre enlatauak eta hola horrezte balio. Aparte, hortik aparte, ezitzen naizea. Eta netzat hori da sagrau. Ardura handia ere bai. Netzat ezitzen naizea, eta ezitzen naizea persona horren imaginailua, eta hori da indezakezun gauzaik potenteenetako bat. Osea, eta horre euki berdezu benetan egunero, gu jute ginen da horretik esatete, porque guk talde bezala genukan kontzientzi bat zertan nahi ginen. Osea, telebistan oso gutxitan dakazula. Bai, imaginatu nahi gertatu den ume batekin, osea, amainka esaten, kuidado ongilekin ibila umiakin, eta nik personaje bat inen guaindala urte asko nahiko desagradabila zana, eta guaindala gutxi 6 urteko ume batek esan, y pagadizeta, ez da kapatu Jose Ramon! Imaginatu, zer arrisku dakan gauzaketia. Eta uniak nola asimilatzen dituzten. Kriston pila, orduan, euki berdezu eduki bat, osea, izan berdu zerbait, eta, karo, humoretik aizea, orduan, ze gauza hitzein ditzakezu hor, osea, dala super irikia, eta kiston kontzientziak ingenun seri hori. Nik zentegu nintzen oso ondo, porque hain frikia zan, ez, ginala, osea, como... Ja, gogoak hartze ziren pixka bat, kakaiteu, ez? duela, 30 urte primera kadenan zeuden mundos de Jup eta estilotako esatzen zen nik ikusten ditula, eta iba, umientzako eskertzen dala olako unibertsioa. Bai, uniberso desberdinak, eta bai, ja, nahi me enkanta esate benian, buah, tio, iteuena ez detu lertzen kiston frikia da humore bat, nila hor guztoan hau. Porque da, ez det inorren espektatiba kumpliu ber. Ez det eman ber hori ez, komodidadia edo publikoak nahi duen gauza bat, hola... Zatzea sartzen estereotipoan kaxa hortan eta hortik ezin dezu batea. Beti gaude. Dana asmauta dago,
ez geha revoluzio bat iten, ni askotan zea hori de, jo, eske, revoluzion hau berdezea, bera. Ojo, kuidau, lasai. Bi persona geha, txiste bat iten, tranquil. No flipemos. Tampoco flipemos, baino, joe, uste izuenian, egia da, horrekin norbaitei kolpatzen baiozu eta norbait hori baldin badikoa hortik zerbait aldauta. Pretensio izatea txikila eta gero, lortzezuna asko zazea. Claro, baina bintzat askatasuna hori. Zateko. Jendia askotan flipatu jendo, revoluzioa, Euskal Herria zuek gabe ez da ezer da. Adiós. Me siento José Antonio Aguirre, la hostia, que locura. Gauza horiek dia, bai. Así que ez da hola. Pero gero gustatzen zaigu da nahi etiketa jartzia, hau euskal humoria da, hau ez dakize, hori ez da, bida, etiketa hori pixkat, paketi ez dakit, baina euskal humoria zer da, euskaraz egiten dan humoria. Hor ados nago, euskaraz egiten nian gazak euskal humoria izatea, baina estilo bezala, humore inglesa, zia... Badak hau identitate propioa edo... Hemen, jendiak esatek, grazia hondik egin dit, humore inglesa esaten da, humore inglesa da, Benny Hill, neskala rubisik dauden neskan atzetik, korrekatik ibiltzea, eta atxon bati papaitzen humore inglesa da, Monty Python, humore inglesa da, zea Little Britain, homosexualen zea guztikin, tabu guzti puskatzen. Humore inglesa da, BBC-ko beste mila baseria diala txurik. Oso txuriak, bai. Oso txurik, bai, eta esatzen zuen zabanikua da, honez da. Kristona. Inglaterran egiten dan humoria, bai. Esan nahi badegu dala, bai ministro jauna edo Monty Python dala, pixkat ironia bat, surrealista, hoi bila beste estilo bat da, humor inglesa. Bai, eske Euskal Herrian, Euskal humoria, egia da, badakaula zerbait humore beltzetik, Hoi da, bada pixkat, beltztasunotik, gusto bat edo. Hori bai, eta surrealismoan ere, hori, audiovisualian, daolako ze hori, baina antzerkian surrealismora jotzeko tendentzia handia da humorian. Ez que, gure txien, fijatu, zea atabiko dan gauza, zatik, humore asko egon da, salida asko daude funeraletan. Zati, behin nire izela batek, zea persona bat intzan, erentziak enezein beste, bere emaztiai, zea pesami eman berrian, nervi joan gatik zorionak esan zion, zorionak entierruan da, izan zen da, zorionak esan ditu, eta beti da zeana, beste goama juntzan, belato jo batea, eta atxon antzion, horien gainean, eta amak esan zuen, jo, ze ondo da hon, eta guetxak esan zuen, ama, ondo ez do. Sozidadien hobetu edo zen, maia hurrien da. Bada hola pixkat humore beltza horren tradizio bat edola, ez da? Bada, hori nik sentitzet, palpatzea. Horregatik, karo, humore beltzak daka inkomodidade, hori oso inteligentia izan behar du. Eta kontekstualizauta behar du, super ondo. Baina utziko bazan humore hori esploratzen, edarra litzateke. Zea, bullin hortan hori da, karo. Noski. Bulin hori ez da interesantia, netzatez behintzat. Ez interesantzen. Orduan etorkizunak izan beharko luke humoria esploratzeko askatasun hori eukitzia orokorrian. Kontutan eukita zen bagean Euskal Herrian, hemen pentsatzen dut kontinente bageala, eta gea 4 gatos, ez daukatu. Eta, bueno, ez gehala, potentzia bat, estatu batuk edo Inglaterra bezalako milioika daude dela idazten, da ez dakize bakize. Baina, bueno, hemen kontutan izan da, gauza gehiago ere eskartuko litzatekela, ez da? Bai, eta badaola jende bat, baita ere, kiston idea dazkana, baina igual etzakona usten esploratzen idea horiek. Ideak badaude, baina geho adobe ez da olako medioikateatzeko edo ez da lako komeni, edo ez da lako ez dakiz komeni esaten dut, kadena publiko bat igual, ez zaiolako komeni hori egiti esaten du, nahi, dirua beste gauza bateko jarri, bueno, igual mediok edo subentziok eta hain bidez, badaola esploratzia bideoiek. Bueno, idoiak baditugu sofa hontan, igual aldarriketu berko dugu ideia hoiei forma emateko eta gauzatzeko bideak. Brainstormingak egiteko hain garrantzitsua diela humoretako programan, ondo da tokila, Hori, bai, ondo da, hombre, nahi pixkat, eske hori da gero esan deuna, baita ere guain sortzen aigean gauza hau, aigea sortzen Miramondik edo ETB-tik kanpo. Bai, importantia da. Eta hori, ez da tonteri bat, baina batzutan ja derrigortzei zuenean toki konkreto batea jutea, nahi adibidez hor, ez zitzaiten okurriuko ezer. Zeni sortzen haunean edo gauzakiten, nao... Ez autuko zu, baina Miramon da edifizio bat buruizkua, lehiuak ezin dira iriki, eta elektrizitate estatika dao, telefonu hola jartzen dezula eta bateria 100%.
Exagerau, Norbaitek hirugarren plantan ez dula egiten du eta daude bia, Bruce Willis hartu daiteke bia barrutik, eta beko plantakoak kontakiatu ditu. Nik uste COVID-a hor sortu zala, Ami, baina, bai, horrek gila esan, sortzeko toki hona ez da. Ez da. Ez da. Ez da, eta orduan baita ere hortik askatasun hori nola sortzea, ez? Nola sortzea humoria. Hombre, erakusleio askore ez daude Euskal Herrian, osa, ETV dakau. Bai, leio bezala, Amaika telebista. Bai. Horreztak gauza no deliku aztin, baina nik ETV-koak esango izkizuet. Claro. Magina urtean gea, pixka bat sortzen da aldana egiten da. Ikusentzunezkotako esatete, Bai. antzerkia eta beste plataforma batzuk edo. Bueno, guain bai, beste plataformakin da daudela, baina. Bai. Hombre, bai, gero zinean ere bada, aukera, azkenean zukitezu, hori da, orduan, komeni zaizun formetu. Bai. Komeni aldezuna. Aldezuna, diruak emateuna. Hori da. Bueno, orduan bukatzeko ez dakitze... Bukatuak da? Jo, ja, ordu bete pasada. Bueno. Gustuan zaudete. Ja, bukatzeko borobilduko dugu ondorio batekin, ez dakit ondorio bat edo... Ze mezu utziko dugu gure publiko... Publiko aktibo izan. Publiko. Eta galderan bato badagoen egiteko, nahi badezu zezer Bai, igual bai. Galderantzako ja zuzenian utzeko dut hartia, o... Alegato final edo... Alegatua? Oso alegatuko ez naiz. Egia esan geho. Gusto agatu zeate? Bai, gaur esateten biler igual ja, kontra nago, así que bas parezte eta alegatu ikingo. Ez. Bai, pixka kamientean naiz nita. Bai, azkenean, bueno, nik iten bat hori, gauzak iten utzi, pixkat ikuspuntu kritiko batekin bai, oain arte, hori, humoria ere oso maskulinua dala, izan dala, eta hor ere egon berdula pauso bat aurrea. Eta gero, askatasuna beti dala importantia. Eo zer sorkuntza egiteko eta publikoak aktiboa izan berdula. Hori ere bai. Bai. Gure publikoai gonbita ingoio aktiboa izateko eta galderan bat iteko. Nahi bazue, eta nahi bazue ez izan aktibo, lasai, ez izan. Ez dakidak azuen galderaiko, ez? Aukera emango jo, pagaderi txisten bat gehiago botatzeko. Bai esan. Larry David edo Louis C.K. Erabaki bat. Larry David. Dudoi gabe. Bai? De cabeza, bai. Zergatik? Larry Davidek barregure asko provokatzen dit. Louis C.K. batzutan guztien dit... Eta ez bere separar dela, ez da autor da hori dena, baina Louis C.K. puntu oso onak dazka, baina Larry Davidek ja pixkat entornuari kariño hartu dio eta guzti. Bai bere emazteari, bai bere bizilagunari, bai danari, da pixka bat, eta gaina lehen esan dezuna, leirek esan duela, bost aldiz ikusten, aste santun pentsatu dut, egun batzuk libre dazkat eta zehose berri ikusi gaudet. Ze ikusi dut, Larry David laugarren aldiz. Benu, avance, tia. Ez que batzutan hori da, repitez, bai. Eta markai, Catherine Tate o Phoebe Waller-Bridge? Phoebe. Bai. Niretzat, beha egiten nahi dana, ez hortan bakarrik, gero, kombinazio, adibidez Killing Eve, a priori serie hortaz gutxitzen dugu, baina a priori da serie bat, bueno, ez da indola, esango nuken, erromantikoa, akziozkoa, dana daka, baina nola insertatzen komedia emakume horrek, ni superfana naiz, bai. Jota, nola identifikatzean psikopata batekin nahi horrek bildurra mateite. Zea? Pertsonaia nagusiakin, empatizatzen zu psikopatakin gehiago biktimakin baino, nahi horrek bildurri pixkata mateite. Hoi beti pasatzea, hoi pasatzea Dexterrekin... Claro, eske, claro. Olako bat Euskal Herrin inberko dugu. Nei beti esatie... Lo Soprano ikusten ari zara, eta de repente bantxakatzen egia tipo bat, que no entra en la clavícula, que se me ha jodido el cuchillo, ja. ¿Y de qué me estoy riendo? Claro. Si están machacando a una persona ahí, Bai, hori hola da. Beti gustatzaigu bilanuakin identifikatzea hori, a ber, hori... Morboa mategu, ez dakitza. Gogua. Atrebitzetzean hori iteue behaiek, eta ezin dian gauzakin, eta, claro, hori, azkenean hori da, ez? Fikzioan betire. Bai, noski, claro. Baina Bilanel bezalako personai bat sortzia, imagina, ederra izan daiteken. Eta behitu, lortzeu, gidoi horrek lortzeu, emakume bat, aktriz bat a priori dana, kanon estetiko dana kumplitzeitunak, momentu batzutan ere, eotia hortik kanpo
eta sortze izu olako retxazo bat batzutan, personajiak beak, eta kuriosua da ze ondo eraikita don, da hori azkenean gidoiak, gidoia da el origen de todo, El origen de todo, bai, jauna. Bai, hori origen. da, osea... Alfa y omega, bat, dudoi gabe. Ai, el Big Ben, nahi, Big Ben, Big Ben, buf. Bai, txorra dauta gero, zoze bali makaz behesateko. Eta Big Benekin bukatzen dugu gure ponentzia. Ponentzia, hori da. A mi esker. Mila esker bai. Eskerrik Eskerrik asko. asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, lehiak. Itxaron duzu ez,